Ostiralon guztioi Errenterian oldarraldi faxistari ateak ixteko mobilizazioa antolatu dute gaurkoan. Larun batean, Vox alderdiko kideak herrian izango direla eta Errenteriaren izaera eta nortasun antifaxista erakusteko mobilizatu dira gaur. Hasi dira instituzioak martxoak 8 begirako kanpainak aurkezten. Ni feminista naiz izango da aurtengo Emakunderen kanpainaren leloa, feminismoak gizarteari egiten dion ekarpena aldarrikatu eta berdintasunaren arloan lortutako aurrerapenak nabarmendu nahi ditu aurtengo kanpainak. Hezkuntzan, Nafarroan D ereduko ikastetxe publikoetako zuzendariek 2025-2026ko ikasturterako aurrematrikulazio kanpaina aurkeztu dute. Argi izan, Nafarroako ikastetxe publikoetako zuzendariek haurrak D ereduan matrikulatzeko deia luzatu dute. Euskarazko irakaskuntza publikoa euskaraz ikasi eta bizitzeko bermerik sendoena dela aldarrikatu dute. Gipuzkoan suteak izan dira Baternion eta Izazpin. 2 sute izan dira Gipuzkoan, Baternion eta bestea Izazpin. Goizean 2 suteak kontrolatzea eta itzaltzea lortu dute, baina suhiltzaileek 2 eremuak zaintzen jarraitu dute egun osoan. Argitzeke dago sua nola piztu den. Eta kulturarloan Atortxu Rock elkartasun jaialdiari keinua egin dio Burutik talde iruindarrak. Tantaka abestia saleratu du Burutik talde iruindarrak Atortxu jaialdiaren agurrari keinu eginez. Horixek gaurko lerroburuak eta eguneko elkarrezketari begira Unai Urruzuno, Bilduko politika instituzionaleko arduraduna izan da gurean, elkarrezketa Uxue Garroren eskutik. Kaixo guztioi eta ongi etorri gaurkoan aktualitate solasaldian Unai Urruzuno daukagu 11an, Bilduko kidea eta hilabete hasieran gauzatu zuten kongresutik Koalizio Soberanistako politika instituzionaleko arduraduna. Kaixo, arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko, zuei. Aipatu bezala, Bilduren 3. kongresuak gauzatu berri duzue Iruñean. Nola baloratzen duzue azken hilabetetan gauzatu dezuten barne prozesua edo hausnarketa prozesu hori? Guk egia esan kongresua hasi genuenean, Euskal Herria Bildurentzat politikoki nahiko une goxoan edo garai politiko honean zetorren, hala ekin diogu kongresuari eta Iruñan nolabait azken ekitaldia eta nolabait egin dugunari ginda jarri baldin badiogu ere, aurretiaz, herriz herri, ehundaka kiderekin partekatu dugu bai ponentzia politikoa eta organizatiboa ere, eta niretzat prozesu guztitik igual gauzarik azpimarragarriena hori da, Euskal Herriaren luze zabalean, hegoaldean, 11 herri batzarre egin ditugula, esan bezala ehundaka kiderekin eta hor egon den eztabaida maila eta gero ponentzia politikoak berak izan dituen ekarpenak eta izan duen harrera ere, niretzat hori dela igual guztitik importanteena eta azpimarragarriena. Zentzu horretan, nik uste dut ondo joan dela eta gero ondo eman diogula bukaera ere. Beste bazpen bat, kasu honetan Hego Euskal Herriari dagokionez, Espainiako Kongresu zein Senaturako eta Europar Parlamenturako zerrenda bateratu batzuk sortzea proposatzen zenuten, nolabait erabakitzeko eskubidearen alde edo zaudeten alderdien artean, izan Euskal Herria Bildu, izan EAJ, izan Ezker Konfederala, ezberdintasunak ezberdintasun. Gainerako alderdiek ezezko eman dizuete zerrenda hauei eta EAJak propaganda operazio bezala ere izendatu zuen proposamen, ez dakit zer diozun horri esateko? Nik uste dut ebazpen honek baduela potentzialitate bat, eta momentuko unean uneko erreakzioez gain edo adierazpenez gain, nik uste dut irismen handia duen hori bat dela, eta egunen batean gauzatuko baldin bada, gauzatuko da momentuko aldagai politikoek determinatuko dutelako. Eta adibide bat jarriko dut. Iparraldean, ere, orain dela gutxira arte, improbablea zen, Ezker Abertzalearen eta Frantziako ezkerraren arteko hori bat, aliantza bat. Baina, momentu determinatu batean eman da. Zergatik ulertu dutelako behar zela
batez ere ultraeskuinak Frantzian hauteskundeetan erakutsi zezaken eta erakutsi duen aurrerapenaren horri nolabait aurre egiteko. Inprobablea zena bilakatu da. Orduan, guk uste dugu hau ere zentzu horretan kokatu behar dela. Guk esaten duguna da, gure ustez, zenbait hitzordu elektoraletan ez daukala inolako zentzurik batzuen artean lehia bat irudikatzeak. Behar bada, hemengo hauteskundeetan bai, ze programa politiko ezberdinak ditugu. Egia esan, Madrilen ere izango ditugu ezberdintasunak. Baina bai Madrilen eta bai Europan uste dugu gehiago daukagula irabazteko adostasunetatik, aman komunean edo konfluentzia puntu izan daitezken horietatik besteetatik baino. Eta gaur eguneko testu inguru abagune politikoak bai hemen, bai estatuan, bai nazioarte mailan guztiok dakigu, nolakoak diren, nolako elementuak ari diren sartzen eztabaida politikoetan, eta halakoak afrontatzeko, halakoei aurre egiteko, Euskal Herria Bildu behin eta berriz dabil, ejemplu eman nahian bera denetik, alegia, halako egoerak afrontatzen dira fronte zabal, ahalik eta zabalenak eratzetik, eta fronte zabal horiek ezinbestean izan behar dituzte minimoen programa batzuk. Orduan, elkartu gaitezen ados gauden puntuetan, eta izango dugu lan desente ados gauden puntu txiki edo gutxi horietan ere. Orduan, horretatik egindako enplazamendu bat da, eta berriro diot, eta egunen batean hori egikarituko baldin bada, izango da momentuko aldagai politikoek behartzen gaituztelako. Aktualitatera begira, azken bi egunetan ezagutarazi den kontu bati buruzko iritzia galdetu nahi nizun, nola Donostian otsailaren hasieran ertzaintzak ustez jipoitutako emakume bat ziun izan dela ospitalean, eta oraingoz ez da neurririk hartu ertzain horien aurka edo alde, dio Zupiria segurtasun sailburuak, ahalik eta egoera pixka bat aklaratu arte. Bakite Bilduk legebiltzarrean galdera sorta bat aurkeztu dazutela, ez dakit kontu horren inguruan zer esaterik duzun? Ez, tamalez bagaudela beste halako kasu baten aurrean, eta nik ere atzo Zupiria jauna entzun nuen esaten hiru ikerketa adar zabalik dituela, eta bizka bat horiek zer esango daudela. Baina, espero dut ez gertatzea, aurrekariz gertatu izan ohi diren beste kasu batzuetan bezala, eta guztiok dakizkigu zer gertatu den. Anoetan, Errealaren partidu baten atarian ere egonda kasu bat, ez da behar bezala erantzuten, ez da gardentasun osoz ekiten gertakizunaren ezagutzari edo argitzeari. Tolosan uste dut ere, nahiko momentu berean, Inigo Cabacas da kasurik esanguratsuena zentzu horretan, eta demostratu denean ere, ertzaintzak ez duela jokatu behar duen bezala jokatu, hala ere ikusten dugu ez direla behar bezalako neurriak hartzen. Eta guretzat kontua ez da gertakizun bat edo beste, baizik eta guk uste dugu momentu honetan, herri honetan zabaldu dela ere behingoz eredu polizialaren inguruko eztabaida mahai gainean jartzeko, eta eredu polizial horretan bizka bat joan behar dugula, momentu honetan EAen kasu honetan dugun errealitate politiko, soziopolitikoari zein polizia mota egokitzen zaio egokien. Eta gu uste dugu behingoz eztabaida hori zabaldu egin behar dela. Gero ertzaintzak propioki azken urteetan guretzat bilakaera nahiko kezkagarri bat eraman du. Hor badago nolabaiteko penetrazio bat sektore edo
ultra eskuinekoena, eta hori agerikoa izan da, batez ere aurreko legealdean, ikusi genuen, eraman zuten greben dinamika batetan, eta naiz eta guztiak ere ez ditugu nor kokatzen, baina hor esku mamu beltz bat bai bazegoela, eta guzti hori behingoz mahai gainean jartzen hasteko garaia da. Ekonomiara salto egingo dugu, pare bat kontua aipatzeko, alde batetik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gauzatzen ari den zerga erreformaren inguruko negoziazioa edo eztabaida. Zer eduki izan beharko lirateke kontuan zerga erreforma hauetan, baldin eta EH Bilduk babestuko baditu? Guretzat, hiru atal nagusitan egon beharko liratezke aurrerapenak eta momentu honetan PNV eta PSek aurkeztu duten arau foraletan agertzen ez direnak. Eta da, lan errenten berplanteamendu bat egon behar da, eta berplanteamendu horretatik renta baxuenei nolabaiteko erraztasunak edo nolabaiteko hobariak eskaini behar zaizkie. Guk uste dugu hobari asko itzulgarriak izan behar direla, jendeak eskatu beharrik gabe eskuratu ahalko lituzkeenak, eta errenta aitorpena egitetik nolabait salbu egon beharko liratezkeela. Orain PNV-PSek esaten digute nahi dutela 19.000 eurotara igo errenta aitorpena eren derrigortasuna hortik gorakoei aplikatzeko. Guk gauza bat esan nahi dugu argi eta garbi. Errenta aitorpena egiten ez duena, ezingo ditu jaso hainbat eta hainbat diru laguntza eta hainbat hobari. Orduan, hori beko rentei dagokionez. Eta goiko rentei dagokionez, guretzat zabaldu behar dira beste tramo batzuk, eta Nafarroakoa hartu dezakegu ere adibidetzat, hemengoa baino askoz progresiboagoa delako, goiko errentei orain tributatzen dutena baino gehiago tributatu dezaten, hori da bat. Bigarrena da kapital errentak, PNV eta PSek ez duten nahi eremu horretan inolako esku hartzerik, eta kapital errentek herri honetan dituzten erraztasun eta favorezko tratuari privilegioi guk uste dugu nolabait amaiera eman behar zaiola. Eta gero hirugarren ardatza da elkarteen gaineko zerga. Elkarteek duten irabazien gaineko zerga, porque batzuetan bizka bat hori ahaztu egiten da. Eta sozietateetan ere gertatzen da, nolabait lan errentetan gertatzen dena, eta da, beheko errentek, kasu honetan, enpresa txiki eta ertainek, normalean, bai ordaintzen dutela dagokien tipoa, baina hortik gorako enpresa handiek, badutelako nolabaiteko ingenieria fiskala, dedukzioen bidez eta hobarien bidez eta zirrikitu batzuk dagokiena ez ordaintzeko. Etxe bizitzaren inguruan baita bizimodu duin bat izatearen bide horretan dagoen problematika argia orain Hego Euskal Herrian badago aukera hainbat hiri edo hainbat leku gune tentsionatu izendatzeko eta bide horretan dabiltza. Nahikoa da neurri hori prezioak mugatzeko, zer gehiago egin daiteke? Ez da nahikoa, eta horrek ez du esan nahi hori egin behar ez denik. Eta gu bizka bat posizio hori defendatu nahian gabiltza. Hemen etxe bizitzaren negozioaren inguruan urteetan errotu den paradigma aldatu ezean, nekez emango zaio etxe bizitzaren krisi habitazionalari erantzun bat. Eta horretarako zer behar da? Horretarako behar da batez ere eskuhartzea sektore imobiliarioan. Eta horrek zer ekarri behar du? Horrek ekarri behar du parke publikoa pribatua baino desente altuagoa izatea. Bestela beti merkatu pribatuak aginduko du, eta berriro diot, aipatu dituzun gizako neurriak importanteak dira, eta jarraitu behar da horretan,
baina arazoa konplexua da, arazoa komplikatua da, eta gu bizka bat formula magikoetatik edo bizka bat aldendu egin nahi dugu. Sektori immobiliarioan gu uste dugu esku hartu behar dela, eta hori egiten ez den bitartean, saiatu behar gara, halako neurriekin bizka bat aurre egiten. Zona tentzionatu izendatzea importantea da, horren ondotik etorri behar da prezioaren indizearen ezarpena, hor da ikusten ari gara izugarrizko arazoak daudela, batez ere, eta argi eta garbi esango dut, PNV eta PS ere, PNV-ren bazkidea da gobernu guztietan, baina gu ausartzen gara esatera PNV eta PS ari direla boikoteatzen legeak berak ematen dizkigun aukera apurrak horiek aurrera ez eramateko, ari dira etxebizitza politikak blokeatzen eta boikoteatzen, zentzu horretan urratsik ez emateko. Eta esan dudana, gune tentzionatuaren ostean, prezioari indize bat jarri behar zaio, horretarako adibidez, foru aldundiek beraiek dituzten datuak eman behar dizkiote gobernuari, eta ikusten ari gara, eta hilabeteak aurrera doaz, urteak aurrera doaz, hori ere egiten ez dutena. Eta hemen etxebizitza lege bat aprobatu zen 2015-16an. Ni orduan legebiltzarrean nengoen, ni aprobatu nuen. Lege hori. Lege hori ere ez da nahikoa, baina eske dituen aukera apurrak ere ez dira garatzen ari. Eta zein da horren arduradun? Lege hori aprobatu zenetik egon diren gobernuak dira Eusko Alderdi Jeltzalea eta Partidu Sozialista. Sareetan zabaldu da berria, pasaden otsailaren 2an ertzaintzak emakume bat kolpatu zuen Donostiako Manterola kaleko diskoteka baten atarian. Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak agerraldia egin du gaurkoan eta adierazi abian direla ertzaintzaren jarduerari buruzko 3 prozedura. Bien bitartean zauritutako emakumeak hobera egin du. Karen Daniel Agredo 32 urteko emakumearen kasuak, ustez otsailaren batean Donostian ertzaintzak eraso egin zionekoak, eztabaida eta mobilizazio handia eragin du, bai familiaren aldetik, bai erakunden aldetik. Emakumearen salaketak, izebaren eta beste lekuko batzuen testigantzekin batera, kezka handiak sortzen ditu poliziak esku hartze publikoetan indarra erabiltzeari buruz. Agredoren esanetan, bikotekidea beste gizon batekin eztabaidan ari zela atxilotu zutenean hasi zen gertakaria. Esku hartzen saiatzean, agente batek bultzatu zuen, lurrera erori zen eta buruan kolpea hartu zuen. Horrek konorterik gabe utzi zuen. Lurrean egon arren, zenbait lekukok diote agente batek kolpatzen jarraitu zuela. Ondoren, Agredo atxilotu eta poliziarekiko erresistentzia eta erasoa leporatu zioten. Gertaera hori oso garrantzitsua da. Izan ere, biktimak 8 ordu eman zituen ziegan berehalako mediku arretarik jaso gabe. Eta esnatzean paralisia izan zuen ezkerreko eskuan eta oinean. Urgentziaz eraman zuten ziura eta medikuek garuneko edema bat eta garezur barneko hematoma bat baieztatu zizkioten. Horrek lesioen larritasuna nabarmentzen du. Arreta mediko egokia berehala jaso izanak zalantzak sortu ditu protokoloari eta atxilotuen arretari buruz. Eta gainera, salaketa areagotu egiten du atxiloketaren arduradunen balizko zabarkariagatik. Eusko Jaurlaritzak 3 ikerketaren bidez, barnekoak, ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzordearenak eta Donostiako udaltzaingoarenak gertatutakoa argitu nahi du. Bingen Zupiria segurtasuneko sailburuak azpimarratu du garrantzitsua dela neurriak hartu aurretik gertatutakoaren xehetasun guztiak ezagutzea. Eta azpimarratu du ere funtsezkoa dela poliziaren esku hartzeak ezarritako prozeduretara zorrotz egokitzea. Hala ere, berehalako neurririk ezak ezin egona sortu du. Izan ere, salaketak eta kasuaren larritasunak erantzun azkarra eskatzen dute, jarduera protokolo zuzenak betetzen direla ziurtatzeko.
Gainera, Zupiriak Eusko Legebiltzarrean agertzeko eskatu du. Erakundeen, gobernantza publikoaren eta segurtasunaren batzordearen aurrean kontuak eramateko. Eta horrek erakusten du auzi honek izan duen irismen politikoa eta publikoa. Ipar Euskal Herrian 2026ko bezei begira dago bai, jakinarazi dutenez topaketa municipalistak antolatu dituzte martxoaren 22an. 2026ko udaberrian izango diren herriko bosei begira jarri da bai. Adostasunak eraiki eta aliantzak josteko zerrenda bateratuak osatu eta gehiengo berriak lortzeko prest agertu dira. Gauzak horrela topaketa municipalistak egingo dituzte martxoaren 22an Angelun. Bertan elkartuko dira herrietako eta Euskal Hirigune Elkargoko militante, hautetsi, hausapez eta hautagaiak. Guretzat gure garrantzitsuenetakorik den ordu hori herri hauteskunde horietan emaitza albezain gehien hobetzea joan den herri hauteskundeetatik. Egan nahi du ditugun herriak atxikiz eta hainbat beste herri batzu lortu eta bigarren helburu gisa direktuki lotua dena elkargo mailan ere gure aintzinamenduak ekartzeko. 2026-2032 agintaldia bereziki garrantzitsua izango da bairen ustez. Kuadro instituzional berri baten alde gehiengo bat osatu eta lurralde proiektu bat plantan ezartzea izango dute erronka nagusietako bat. Topaketa municipalistak martxoaren 22an egingo dituzte Angelun, eta biltzar nagusian hartuko dituzte azken erabakiak ekainaren 14an. Bi helburu nagusi eman dituzte. bairen ideiak eta balioak defendatzen dituen eskerreko zerrenda abertzale, ekologista, feminista eta euskaltzale gehiago aurkeztea eta 2020an lortutako emaitzak hobetzea. Euskarari loturiko berriei dagokionez, entitateek ere parte hartu dezakete Euskaraldian, izan ere, enpresa, elkarte, denda, taberna eta antzekoek Euskaraldian parte hartzeko deialdia zabalik dago. Euskal Herriko belarriprest eta obizi guztiei parte hartzeko deia egiten die Euskaraldiak. Baina herritar hori ez gain, entitateek ere badute ariketa horretan zeresana eta zeregina. Euskaraldiko arduradunak, Irse Araba, Osasuna eta Luma Baionako entitateetako ordezkariak ariketaren nondik norakoak aurkeztu eta adibideak emateko bildu dira. Entitate batek Euskaraldian parte hartzeko aurrera eraman beharreko oinarrizko egitekoak dira besteak beste, kideak Euskaraldiaren inguruan informatzea, prestatzea eta ariketa ikusgarri egitea. Entitateak herritarrak batzen garen guneak izaten dira. Lantokiak, aisialdi elkarteak, dendak, komertzioak, tabernak, eta hor ere euskararen erabilera areagotzea ezinbesteko erronka da. Labur esan da, gure aurtengo helburu nagusia Euskaraldiaren 4. edizioaren proposamena entitatei egingo dieguna, beraien errealidadera ahalik eta gehien egokitzea izan da. Euskaraldian entitate moduan izena emateko epea irekita dago. Nahi duena batu dadin ariketara. Belarriprest eta obiziek izena emateko txanda berriz, martxoan irekiko da. Martxoaren 15etik aurrera izango dute, aukera euskaraldia.eus webunean sartuta. Eta Euskaraldia ariketa masiboa berriz, maiatzaren 15etik 25era egingo dute Euskal Herri osoko 1000 lagunek. Linguatekia proiektua aurkeztu dute gaur Baionan euskara, aragoiera, katalana eta oksitaniera digitalizatzeko proiektua da. Eleaniztasuna sustatuz muga linguistikoak murriztea. Ideia horrekin sortu dute Linguatek proiektua. Baionan egin du proiektuaren aurkezpena Elujarrek, hizkuntza eredu sortzaile berriak aplikatuz, euskararen, aragoieraren, katalanaren eta oksitaneraren digitalizazioan aurrera pausoak ematea du helburu, mugaz gaindiko azpiegitura bat sortuz. Hemen, Linguatekia proiektuan egingo duguna elkarlana sustatu, hizkuntza gutxiagotuekin lan egin, eta saiatuko gara muga linguistiko hori edo eleaniztasuna sustatuz, muga linguistikoak murriztu. Ideia horti doa. Ikerlarientzat oso interesgarriak izango dira tresna hauek, baina gizartearentzat oro har ere bai. Eta akaso enpresa eta erakunde publikoentzat ere interesgarria izan daiteke, adibidez. Testuak ahozgora entzuteko aukera emango duten
teknologia garatzeko, edo ahots bidez komunikatzeko, eta hori testura pasatzeko. Adibidez, nik euskaraz hitz egiten dudan bitartean, beste norbaitek irakur dezala testu hori oksitanoz, adibidez, eta landuko ditugun hizkuntzak mugakoak direnez, iruditzen zaigu horrek elkarlanerako nahiko arrazoi ematen digula. Linguatek proiektuak eleaniztasuna bultzatu nahi du lurraldeen arteko muga linguistikoak gaindituz. Europako ekimen honen bidez, Pirinioen bi aldeetako hizkuntza gutxituen garapena sustatu nahi da. Horretarako adierazi dutenez, funtsezkoa da adimen artifizialaren olatura igotzea, kalitatezko euskara bermatu eta teknologia berriei erakusteko. Lan mundura begira, Sidenorrek, Eusko Jaurlaritzak, BBKak eta Vitalek osatu duten taldeak Talgo erosi du. Talgoko langileek elkarretaratzea egin dute 2024ko emaitzan negatiboen ondoren kobratu ez duten soldataren partida aldakorra ordain diezaieten eskatzeko. 500 langile inguru izan dira enpresa batzordeak deitutako elkarretaratzean parte hartu dutenak. Joan den otsailaren 12an, Talgoren zuzendaritzak enpresa batzordeari jakinarazi zion konpainiaren iazko emaitzak negatiboak zirela eta beraz ez zirela helburuak ordainduko hitzarmenak ezartzen duen bezala. Sindikatuen arabera, langilek jasoko ez dituzten kopuruak ordainsariaren 12% iritsi daitezke. Enpresa batzordeko buru den Jose Antonio Tejadak jakinarazi du osteguneko elkarretaratzea lehenengo pausua baino ez dela izan, eta arazoa konpontzen ez bada mobilizazio gehiago deituko dituztela. Mobilizazio hauek Sidenor buru den eta Lakuako gobernua eta Vital eta BBK fundazioak partaide dituen Euskal Patzuergoak Talgoren 29,76 bere ganatzeko aurreakordioa itzi ondoren egin dira. Gauzak horrela, Sidenorrek Trilantik enpresaren partaidetza bere ganatuko du, hain zuzen 5 euro eskainiko ditu akzio bakoitzeko. Eusko Jaurlaritza hasieratik egonda Sidenorrek Talgo erostearen alde. Horren adibide da Mikel Jauregi Industria, Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun sailburuak esandakoa. Hain zuzen, zituzten helburu guztiak bete egin direla, eta erosketa honek enpresaren jarduera Euskal Herrian mantentzea ahalbidetzen duela. Gaineratu du, Sidenorrek Talgo erosteak 700 familia baino gehiagoren lanpostuak bermatuko dituela, eta bere jardueran sortzen dituen zeharkako beste 5.000. Imanol Pradales lehendakariak oso albiste ontzat jodu operazioa, esandakoaren arabera, Talgo Euskal Herrian errotzea posible bihurtuko du. Ramiro Gonzálezek bere aldetik gaineratu du Euskal Herriak industria nortasunaren ezaugarrietako bat berreskuratu eta enpresa sarea indartuko duela. Izan ere, gogorarazi beharra dago Sidenorrek egindako eskaintzaz gain, azkenaldian enpresak beste hainbat jaso dituela. Hoien artean, Poloniako garapen funtsa edo Jupiter Wagon zindiarrarenak nagusitu dira, egin zituzten eskaintzak lehiakorrak izan direlako. Poloniarrak Talgoren 100% bere ganatzeko asmoa zuen, eta 5 euro eskaini zituen akzio bakoitzeko. Ekoizle indiarraren eskaintza berriz, akzioko 4,9 eurokoa zen. Bada naino kontatzeko genuena, badakizu euskarazko informazio gehiagorako gure sare sozialak edo 11.eus ataria dituzuela eskura. Asteburu ona pasa!